eta entzun dezatela. Kortxarioen Donostian, pirata asko garela. Aurten Matxi Donostiako gaztetxea gara. Egun Añorago gaztetxea Intxarrondo goletaban Antiguako txantxarrega eta partezareko kijera gara. Kortxarioen Donostian bizi gara. Emakumeon zapalkuntza eta eraso sexistak eguneroko diren hirian. Postal bat bilakatzeko interes pribatuei makurtzen zaien hirian. Eta hiri honetan pirata gara. Kolektiboan gazteak saretzen ditugu Añorgan. Elkartasunez jokatzen dugu txantxarreka auzoko aur edota migratzaileekin hartu emanean antolatuz. Autogestioaren bidez ezinezkoak eraikitzen ditugu Letamanen. Eta erresistentziak elkar babesten dugu Kijeran. Elkarrekin Kortxarioen Donostian izan pirata! Gora gaztetxeak! Gora Donostia pirata!